Gazteraiki topaketetan ikusten da komunikazio hildoan badagoela gabezi handi betez. Dala topatu ez dala heltzen herri ezberdinetako informazioa edo gazte mugimendutako informazio hori, eta ez dala munduko parte hartzaileena, proiektu parte hartzaileena. Orduen, geroztik horreri buelta emon eta ondorioztatzen da sare formako funtzionamendu edukitea. Sare hori oinarritzen da herrialdeka banatzea eta gero eskualdeka, ez? Horretarako ahalik eta parte hartzaileena izaten saiatu gara eta gazte ezberdinekin bildu gara geroztik. Orduen, horrekin lotuta gaur bildu gara hemen horretarako, ez? Hurrengo urterako erronkak zehazteko. Gaur hemen bildu gara Gernikako Astran, topaturen batzar nagusia egiteko. Goizetik hasi gara eta ezagutza jolas batzukin hasi gara. Eta gero aurtengo plangintza orokorra hartu eta talde txikitan eztabaidatu dugu. Arratsaldean bildu gara plangintza zehatzago bat egiteko, baino herrialdeka. Ari gara oraintxe bertan Nafarroko sarea sortzen. Hasiera puntua izan zen urte honetako urtarrilean, Gazteraiki topaketen ondoren. Elkartu ginen lehenengo aldiz ez bakarrik orain talde motorra gaudena, baizik eta beste auzo ezberdinetatik. 10 bat pertsona elkartu ginen, eta hortik hasi zen talde motorra sortzen, asamblea horten egin genituen lehenengo sarearen lehenengo ezaugarriak definitu, eta hortik aurrera hasi gara bai alde batetik herri ezberdinekin hitz egiten, herri eta auzo ezberdinekin, bertako gazte mugimenduekin proiektua azaldu zabar, eta gutxora sare hori eratzen, eta bestalde ere hainbat momentu konkretutan, adibidez ikasle greba egin zenean eta bar, saretik egon dira pertsonak lan hori egiten. Bagara elkarrekin gara kanpaina abiatu dugu, eta horrek funtzean dekona da denok batera lan egiten badugun eta kontetan badugun izango dela topatu, bestela ez da izango, eta horreri topaturi ekarpen egiteko era desberdinak dauzela, ez? Izan alda gaztetxean jaialdi betan antolatuz, bazkide eginez, edo informazioa bidaliz, ez? 1000 dire erak topatun parte hartzekoak. Eta hori, beste barik denok garela topatu.